Bueno, atxalde hon denoi, ongitorri gorko osoko bilkurara, bai, kasi. Bai. Bueno, beti bezala lehendabizi puntuan, azkeneko akta onartzea. Herme, PS zerbait ikusi duzentzeko, bai, pues aurrean. Sí. Arratsalde hon denoi. En el acta lo he comentado con anterioridad al pleno con la secretaria y bueno, estamos bastante de acuerdo. En el punto quinto, aprobación de los pliegos para la adjudicación de las obras para la construcción de las rampas mecánicas en la calle Aranzubi, está el punto antecedentes, normativa aplicable, órganos competentes, está tomado el acuerdo y en la fase de intervención de los grupos, de los portavoces, no se recoge la nuestra y me consta que lo hicimos, además leído, y bueno, ha sido... entiendo que algún error, alguna cuestión y nos gustaría que figurara en acta. Si os parece, lo dejamos para la siguiente. ¿O? Vale. ¿Zerbait esateko, Idoia? Sí, no hay ningún problema. Hermes? Orduan horrela egiten dugu. Bueno, honekin egiten dugu horrela. Zartzen dugu zure interbentzioa eta gero ekartzen dugu berriz onartzeko. Hala ere, EH Bildu euken zerbait zuzentzeko zuek? Ez, bale, pues orduan aldaketa horrekin ekarriko dugu berriz urrengo da lotzen. Vale, nahi gainean utziko dugu puntu hau eta bigarren puntura goaz. Bigarren puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Bueno, berdina, aktak ditugu, egon geha tokiko gobernu batzarretan, ez dakit zerbait esateko edo argitzeko, ez euken zuek zerbait tokiko gobernu batzarrean ez da, eta agurtzane zerbait, ez, orduan, ontzat ematen dugu eta hirugarren puntua goaz, barkatu. Pasa zait bigarren puntua eta hirugarrenera jun naiz. Orduan, bigarren puntuan geneukan alkatetzat zinegotzei ordezkarien ebazpen berri ematea. Honekin, dekretuekin eta dena, zerbait esateko Herme, ez euken, ez da. Orduan, egin dugu pixka bat alrebez, bai, ez dago ez zarrez. Bai. Eta laugarren puntuan dakagu galderak eskariak, ez dakit PS zerbait galdetzeko esateko puntu honetan, ez EH Bildu euken? Bai, guk aipatu nahi genuen hemen autobia egin zenean bere garaian proiektuarekin batera zuhaitzak, bide bazterretan zuhaitzak jartzeko agindua edo proiektua zegoen eta zuhaitzak ez, baina gutxienez rampak jartzea komenigarria litzateke, ze azken finean azkenekoa orain apirilak 15ean sartu dute sarreran kexa bezala, bai soinu handiak entzuten direla ez, eta karo, hartzen balima dezu, urnietan sarreratikan esango dut, andoain bitartean, hor manpara batzuk badaude, ia andoaina iristen, baina gainontzekoan ez daude, eta soinu handia daude, bai alde batera eta bai bestaldera. Leku batzutan mendiak mozten du, bai, eta esan bezala proiektuan zuhaitzeak landatuko ziala, ze azkenean zuhaitzak mozten du soinua naturalki, baina hainbeste urtetan oraindik ez da egin, eta geroz eta kexa gehiago daude, bertako bizilagune gatik. Zerbait gehiagoken edo nekin da. Bueno, erantzun duzu bai, bueno, ados gaude, guretzat soinu asko ematen du ere, soinu asko ematen du, baina egon geha da Foru Aldundian, azkenean Foru Aldundiko errepide bat da, eta egon geha, bueno, askotan ez dut esango, baina 3-4 aldiz bai egon geha gai honekin. Berak dakete bere los mapas de ruido egiten dutena Foru Aldunditik, eta han soinu ematen duena está dentro de los límites establecidos. Orduan, bere partetik esaten dute, bere eintzako
los baremos están dentro de los niveles autorizados, orduan beraientzako ez dakagu arazorik, vale? Orduan, bai, guk ulertzen dugu soinua eragina daka herrian, gehiena han ondoan daudenok, eta bai gure partetik ikerketa bat egin genuen orain dela 2 urte, gure asmoa zen gure kabuz jartzea pantalla akustika horiek, baina, karo, hasieran pantaiak ez dira ingarestia, baina zimentazioa, bai. Orduan, hitz egiten ari gara, tramo luze batean, igual, 1,5 milioi baino gehiago kostatzen dela. Orduan, guretzat oso zaila da betetzea pantaiak akustika jartzea. Orduan, gure asmoa izango zen hori, landatzea zuhaitzak eta bar, errepiden ondoan, para amortiguar esa contaminación acústica y ese sonido. Zer gertatzen da, lehendabizia, ikerketa bat egin behar dugu, espezialista batekin, eta bestela, lurra da relleno eta ez da oso ona. Orduan, arazo hori egongo da. Baina, ikerketa egingo dugu eta ikusiko dugu nola ze zuhaitz mota landotu daiteke eta bar, hori murrizteko. Baina bai, ados gaude eta, martxan jarriko dugu. Hori izan nire partetik. Zerbait esateko, horre. Bai, zuk esan dizun bezala, guk argi daukagu eskumena Aldundiarena dela, ez? Bere garaian erabakia hartu zen autobia hori hortikan pasatzeko, bai, autobia pasada, eta esaten nahi gana da, proiektuan bertan, zuhaitzak landatzeko, proiektua dago. Zuhaitzak ez dituzte landatu, beraz proiektua ez da amaitu. Bai, alde batetikan hori aiga esaten, orduan Aldundiari gutxienez bete dezala esantzun hori eskatzea, ez? Eta ados balima daude asko zobeto. Eta ezin balima da zuhaitzekin kexak ez dira egoteagatik, kexak daude soinuan gatikan. Eta aiga hitzeiten iparlat daukagun bezala, orain gasolindegia, makrogasolindegiak, orain dikan kamioi gehiago muituko ditula, bai propio etorriko dianak bertara. Lehen zeudenak orain gehituko zaizkiokenak. Eta horrek daukagun trafikoa autobia hortatik importantea, ez oso handia da, eta sortzen den soinua ere, eta kexak handiak dira. Ez da bat, edo bizilagun bat, edo 2 bizilagun, edo 3. Osea, gehiotaz aiga hitzeiten. Bale, kontuan ukiko dugu eta baina esaten dizut Foru Aldundirako bere margen barruan daude eta horrela azaltzen dute. Orduan, berak zerbait egiteko, zaila izango da, baina saietuko gera eta martxan bestela gure kabuz jarriko dugu zerbait. Hori izango zen. Eta honekin bukatzen dugu garko tokiko... Eskerrik asko eta aurren.